Epaile bat behin konturatu zen, hiru urrats eman ala. Egun eta gau, gau eta egun, norbait segika zeukala. Epaile jauna, nora zijoan, berara zijoala. Pentsatu gabe agindu zuen, kartzelan sartu itzala. Bere baitako sentituko zen epaitegiko marrazo. Batzun aldetik ez zuen izan, ez kritikak ez arazo. Edabidek handimandiek hartu zuten gozo, titulatuaz delako itzala, arriskutsua zen oso. Baina grazia handirik ere ez zion egin askori, justizia ezak ipini zuen kaleko giroa gori. Haur txiki batek kontatu zion, begira epaile ongi. Mamu mamitzen saiatu arren, zeure itzala zen hori. Epaile jaunan konturatu zen, biztan zuela uzkia, haren dardarra ezin egona eta kopeta bustia. Kartzelan sartu zituen biak, ilargiak eguzkia. Egia esan zion haurtxoa, ta mugitzen zen guztia. Kartzelan sartu zituen biak, ilargia eguzkia. Egia esan zion haurtxoa, ta mugitzen zen guztia.